Ainhoa Arraspide naiz. Eta, aldizkari horrekin jarraituz, Usurbil bizi lau misio herri bat, aipatzen dugu hor, lelo bezala. Eta hori da, hasi berri den legealdia ez dut mamituko duen egitasmoaren izena eta izana. Eta ondorioz, legealdiko plan hau egitasmo horren proposatzen digun begirada eta egiteko modu berrituekin osatu dugu. Gaur egun, inor gutxik, hemen gaudenak ziur, jartzen dugu zalantzan garai aldakorrak bizi ditugula. Hainbat aldaketa ziztu bizian doazela. Eta ondorioz, urrengo hamarraldia erabakigarria izango dela gure gizartearen historiori dagokionez. Horregaitik, ezinbestekoa da, buru altxa, datorkigun munduaz jabetu eta geure burua prestatzea garai historiko honi aurre egiteko. Bokazio eraldatzailez ari gara. Beraz, erronka globalei tokikotik, Usurbildik erantzuten. Eta lanketa hori guztia misioen logikan kokatu dugu. Usurbilgo udalak lau erronka identifikatu ditu eta bakoitzari misio bana ezartzen ari gara. Hortan ari gara, azken hilabete hauetan. Eta esango duzu, zeintzuk dira, bada, herri gisa ditugun erronka horiek. Lau. Batetikan, erronka demografikoak eragindako zaintza krisia, bigarrenik, larrialdi klimatikoari aurre egiteko herri gisa egin beharreko trantsizio ekosoziala, hirugarrenik, globalizazioa eta supremazia ezberdinen aurrean, tokiko garapena eta euskararen eta euskal kulturaren sustapena. 650 Usurbil bizi, herri proiektua ardaz gisa hartuta. Eta laugarren erronka izango litzake, udala herritarrengandik gertu egotea. Digitalizazioan eta misioen baitako gobernantza eredu kooperatiboak sustatuz. Beraz, lau izango liake zaintza, trantsizio ekosoziala, 650 Usurbil bizi eta udala herritarrengandik gertu. Justu lau misio horien baitako gobernantza eredu bat garatu nahi dugu legealdi honetan, eta justu proiektu hori aurkeztu genizuen hemen bertan urriaren 27an. Usurbilen egin nahi duguna, helburu inspiragarri eta anbiziotsuak sartzen saiatu gera Ainhoak aipatu ditu lau erronka horiei, gure herriko eragile eta herritarrak nolabait Usurbilgo eraldaketarekin motibatzeko eta eraldaketa horretara batzeko. Azken batean, misioak guretzako aitzakia batzuk dira gure herri gaitasunak lerrokatzeko eta norabide bateratu batean kokatzeko. Izan ere, sinetxeta gaude garrantzitsuena misioak beraiek baino egiteko moduak diala, eta misio hauen bitartez herriko pertsona eta eragile desberdinak konektatu nahi ditugu, elkarrekin lanean jarri, eta nolabait misio horien mesedetan elkarlan publiko, komunitario eta pribatuak gorpuztu. Hori guztia ahalbidetu dezaken gobernantza eredua eraikitzera goaz. Horrela bada, erronka bakoitzari ezarri diogun misiora hurbiltzeko, bitarteko izan nahi du legealdi plan honek, eskuartean daukazuen dokumentu horrek. Eta dokumentua bera horrela antolatu dugu, misio horien baitan. Lehenengo zatian, dituzue, lau misio horietara heltzeko irudikatu ditugun egitasmo eta ideiak, trantsizioko soziala jorratzeko ideiak, zaintza ekosistema josteko lan ildoak, 650 Usurbil bizi herri proiektua garatzeko egitasmoak, edota udala herritarrengandik gertu egoteko proiektuak, eta badu bigarrengo zati bat dokumentu horrek, gainerako arloetako neurri gehiago biltzen dituena. Euskarakoak, kultura, kirola, parekidetasuna, aniztasuna, edota Usurbilgo herri auzoekin lotura duten hainbat eta hainbat proiektu. Guztira, 120 ideia berri bildu ditugu, eta horiek guztiak zuekin garatu nahiko genituzke.